Kerman igea apaindegian. Haupa, Kerman. Haupa, kaixo. Begira, nahi dut orrazkera aldatu. Zer daukat hemen zapal-zapal niraitak bezalakoa. Eta nahi dut aldatu. Ez dakit, zuk ze uste duzu daukadala, igea luze ala motz. Ze, igea apaindegian beti esaten duzu, daukagu igea luze. Bueno, baina purtsubek puntak ebagitzen baditugu? Bale, ezke nik nahi dut, orrazkera astero aldatu, bekanek bezalakoa. Lehenengo motza, gero luzea, gero kiskurra, horrela gustatzen zen niri. Primeran, eta zer egingo dugu gaur? Zuk uste duzu, ondo geratuko zaidala ige horia bekami bezala? Bai, ondo. Bai. Bueno, ezke, igual ez nahi zauzartzen, ze sortze txarra badut, geratu galzait gutiri bezalakoa. Igual hobeto, beitu, Cristiano Ronaldo bezalakoa, Hola hobeto, ze nik daukat, igea beltza, Ronaldo bezala. Ez nahastu, bezala eta bezalakoa, nola eta nolakoa, ez baita gauza bera. Horren bestez, ilea nola moztu nahi duzu galdetuzkero, zuk bezala erantzungo dugu. Baina nolakoa galdetuzkero, bezalakoa erantzungo dugu. Nolakoa da zure ilea? Beltza, aitarena bezalakoa. Niri pila bat gustatzen zait, txutxumutxuak, Bai. Ze, prentsa rosa niri asko gustatzen zait, Eta, antza denez, gizon pila batik irakurtzen dute, gero esatzen dute ezetz. Emakume kontua da, baina ni ez nago ados, Begira, albako dukesa, bueno, hazen nolako itxura, Aizu, hau, igea apaindegian sartuko balitz, zuk zer egingo zenuke? Aldaketa sakon bate, Aldaketa sakona, gutxienez. Antzan denez orain senargaia dauka, Eta eskonduko omen dira, Ui, begira, Beyoncé, bueno, hazen eska puska, Hori bai, esaten dutenez, operazio pilo bat egin dituela, Iztarra, kipurdia, bularra, bueno, zuk zer uste duzu? Bai, ondo dau. Bai, ondo. Orain gainera, alkatxofaren dieta oso modan jarri omen da, Bai, hori zaten dute. Oso diuretikoa da antza, Txutxumutxuak kontatzen ari dira ilea apaintzailea eta biak isildu ere egin gabe. Halako, operatuta dago, eta bestelako kitxura denez, etxe berria erosi du. Aizu, zer txampu erabili behar dut nik? Nik daukat igea oso lehorra, amarena bezalakoa. Txampue, hidratante bat. Alduzu erabili, bai. Aitak dauka igea koipetsuagoa, baina nik daukat lehorra amarena bezalakoa. Eta lehen neukan igea kiskurra, amak bezala, orain ja lisoago. Gustatzen zait, nola utzi didazun orrazkera berria, ze aldut utzi gelarekin gora igeak oianbega bezala gazteakoa, edo bestela, bera, unazugalde bezala, Oso ondo. Hazen olako nahasmena izan duen Kermanek bezala eta bezalakoarekin, ezta? Bueno, hala aritu zaigu igea apaindegian. Gogoratu ez dela gauza bera nola galdetzea edo nolakoa galdetzea. Horregatik nola galdetzen dugunean, bezala erabiltzen dugu. Adibidez, nola orraztuko du igea Kermanek, oianbegak bezala. Eta nolakoa galdetzen dugunean, bezalakoa erabiltzen dugu. Kermanen igea lehorra da, bere amarena bezalakoa. Gero bestalde txutxumutxuekin aritu dira, kontu kontari eta besteak beste honakoa komentatu dute. Alkatxofaren dieta modan jarri eida berriro, edo modan jarri omen da berriro. Antza denez, alkatxofaren dieta modan jarri da berriro, edo alkatxofaren dieta modan jarri da berriro, antza, argi geratu da, ezta? Bueno, badakizu, honekin edo harekin, baina egin.